www.radiogoccia.info. Akampada honetan esaten dugu ez dela posible. Ez da posible sententzia hau Altsasuko gazteen aurka, ez da posible ba honen inguruan montatu den untai polizial, mediatiko, politikoa, eta horren aurrean ba ez dugu besterik ba kalera irtetea baino eta gazte hauekin ba ez elkartasuna adieraztea. Orduan ba egun hauetan zehar egingo ditugu ba txarlas berdinak, kontzertuak egongo dira, bertsoak, eta bihar 6etan aterako da San Francisco Plazatik manifestazio bat Ernaik deitua, horrekin batera ba larun batean Altsasuko gurasoek eta Altsasuko asanbladak deitutako ez manifestaldira atxikitzen gara ere, eta hor esatea ere ba bloke bat izango dela Iruñerriko gaztetxeekin. Orduan ba gonbidatzea gazteria honera etortzea, Losakoa, Esterilla eta Kanpindenda etortzea, eta Altsasukoengatik ba ez egun hauek hemen pasatzea. Hori esan da, ba, Altsasukoak aske, eta animo akampadan.